duten sagardo guztiak, oraindik guztiak ez daude. Sagardoa astatzen dugunean, astatzen ari gara. Ahora, aipatu zela, ¿Vamos? ¿Vale? Sí. ¿Por qué estáis muchos de vosotros haciendo los sagrados? Por los de la sociedad. A este se llama alineamiento también. Y para ello va a funcionar, vais a beber, ¿de acuerdo? Vais a beber sin hacer práctica ahí. Y ahora que veis, que ahora ya no os deja esta sensación de secado, a que parece casi el brazo, como se te está diciendo. ¿Puedes casar a Noal? Nik hasteko esango nizueke benetan hemen gustu bat dala zuekin egotea, danak hemen elkarrekin izatea. Elkarlana izan da danak azpimarratu dezuena eta garrantzitsua izan da ona iristeko. Baina baita ere esan behar dizuet astigartar batentzako egun hau iristea benetan are eta garrantzitsuago dela. Zer esango nizueke? Hemen ditugu Euskal Sagardoa jatorri deituraren lehen botilak merkatuan jartzeko garaia. 2016 urteko irailean, hau da, urtebete oraindik ez da pasa, iragarri genuen Euskal Sagardoaren jatorri deitura martxan jarri genuela, eta handikan aurrera jaurlaritzari dagokion lan administratibo guztia martxan jarri zan baita ere, eta abendurako dagoeneko bukatuta geneukan lan administratibo hori. Tontakeria dirudi, baina hori gabe ere hemen ez ginateke izango. Urtarrilean Euskal Sagardoaren irudi berria aurkeztu genuen, eta oraingoan merkaturatze garaia iritsi da. Merkaturatze garaia eta garai izugarria zuentzako noski. Euskadiko kontsumitzaileek beraien esku izango dute edozein horrelako botelak erostea eta benetan probatzea zein izan den aldaketa eta zenolako apostua egin dezuen guztiok kalitatearen alde. Ze administrazioek egin dugu lan, baina zuen lanik gabe hemen ez ginateke izango. Eta benetan zuek ez bazenuten sinistu hau garrantzitsua zela eta zerbait berezia zela zuentzako ez ginateke hemen izango. Kalitatea bermatzeko eta bertako sagarra bermatzeko. Egitasmoaren helburu nagusiak bertako sagardoa egiteko bertako sagarra erabiltzea izan zen, noski, horrei bultzada bat ematea, aipatu dute baita ere Foru Aldundien lanari esker hori ere neurri batean areagotu eginda eta azkarragotu eginda, eta nolabait baita ere beste urrats bat eman behar dugu, eta da sagardoa kontsumitzea. Hau da, kultura hori berreskuratzea nolabait, ez bakarrikan txotx garaian sagardotegira jutea, baizik eta urte osoan dugun produktua kontsumitzaileen gana iristea, esanez kalitatezko produktu bat dela, goi mailakoa dela, eta benetan pena merezi duela. Aipatuko nuke baita ere, auzolanaren ondorio bat dela, desberdinen arteko lana, elkarrekin egindako lana eta proiektua da. Sektorea, ikusi dugu, sagargileak, sagardogileak, administrazioak elkarrekin guztion proiektu bada eta horrek ere bere balio berezia du. Ze horrelako proiektu batean sartzen geanean edo guztiok alde berdinera egiten dugu edo bestela gauzak ez dira ondo ateratzen eta itsasontzia ez da leku egokira iristen. Beraz, azken hamarkadan bertakoaren alde, bertako produkzioaren alde, bertako sagarraren alde egindan apostu guztia hemen ikusten dugu. Sektorea batu izana, Euskal Sagardoaren inguruan ikuste dut oso garrantzitsua dela, zuek ere aipatu duzue, eta, azken finean proiektu amankomun bat alean guztiona da eta guztio parte sentitzen gera, eta naiz eta teorikoki askotan esaten den elkartzen baldin magea gauzako egiten ditugu, baita ere badakigu, norberak, bere enpresako, bere etxeko interesak ere babestu behar dituela, eta zailtasunak ere iristen direla horrelako proiektu bat martxan jartzerakoan. Beraz, nik benetan eskerrak eman nahi dizkizuet, egin dezuelako apostua eta egin dezuelako esfortzua. Esfortzuri gabe gainea ez da ona iristen, eta bakoitzak zerbait utzi duelako. Azken finean horrelako proiektu bat martxan jartzerako unean, guztiok
proiektu baten alde egiten dugu, baino bakoitzak bere etxean uzten du zerbait, eta aurrera egiteko apostu hori baita ere bermatzeko balioan jarri behar da, eta nik benetan eskerrak eman nahi dizkitzuet horregatikan. Luzerako estrategia martxan jarri dugu, eta espero dugu gaina estrategia horrek sagardogileentzat, sagardoarentzat orokorrean onurak ekarriko dituela. Euskal sagardoaren etorkizuna lantzen hasi gera. Hau da, urrats asko eman dira, eta eman dikan aurrea esango genuke beste eskailera maila bat igo degula. Eta horrek baita ere aipatu da, 100% nahi deguna da, nahi dezutena da, sagarra bertakoa izatea. Eta horre suposatuko du, oraindikan ere, lan asko egin behar dela. Sagarra landatzen, sagarrondoak landatzen, zaintzen, eta benetan kalitatezkoa izango da sagardo bat aurrera emateko. Baina horretarako apostu egin behar da, lana egin behar da, eta administrazioak nik uste dut Foru Aldundiak esan dutela, eta baita ere Jaurlaritza bidelagun izango duzue. Baina lana zuena da, seguru nago egingo dezutela, eta gu hortzen aldamenean laguntzeko. Sektoreak baduelako etorkizuna, eta esaten nuen bezala beste eskailera maila bat igo degulako. Eta, Euskadin bereizgarri ofiziala eta publikoa duen familia baita ere handitu egin dugu. Handitu egin dugu eta jatorrizko deituran beste produktu berri bat sartu dugu. Euskal sagardoa orain arte izan du ibilbide bat, eta orain jatorri deituran sartzen da eta beste produktu bat dugu. Baditugu Arabar Errioxako ardoak, Getaria, Bizkaia eta Arabako txakolinak, Idiazabalko gazta. Baditugu nekazaritza ekologikoko produktuak, Eusko Label produktuak, baita ere, Euskal Baserri produktuak, eta gaur produktu bat gehiago jartzen dugu. Baina zergatikan egiten dugu guzti hau? Zerbait berezia jarri nahi dugulako merkatuan. Bereizgarri den zigilu bat jarri nahi digulako gure produktuei, eta kasu honetan sagardoan. Eta zergatikan mundu mailan merkaturatzeko zerbait berezia eskaini behar dagoelako. Leku guztietan, produktu guztietan, eta baita ere sagardoaren kasuan. Decía, en un mundo cada vez más globalizado, en un mercado donde los productos agroalimentarios también tienen su lugar internacional, cada uno de esos productos tiene que competir con otros que pueden ser similares y a los que les tenemos que dar un valor añadido importante. Tenemos que diferenciarlos, tenemos que hacerlos especiales, tenemos que permitirles que sean competitivos, y uno es competitivo en la medida que pone un producto diferenciado y que además lo pone a precio. Yo creo que eso es lo que tenemos que hacer. Y la principal diferenciación en este caso, ¿qué es? Pues esa tapa roja. Eso es lo que queremos poner en el mercado, diciendo que eso es sello, esa tapa roja y esa manzana son sello por una parte de calidad y de producto propio. Y esa es la forma en la que queremos salir al mercado, con una estrategia de diferenciación. Y además de la diferenciación y el posicionamiento de marca de todos nuestros productos y también de la sidra, desde luego lo que tenemos que hacer en este momento es ponerlo en el mercado. Y hemos hecho el trabajo principal, es decir, trabajar, conseguir la sidra, ponerle una marca, y ahora nos toca ponerla en el mercado. Con esos atributos especiales. Eta hau da, Euskal Sagardoak lortu nahi duena, orain merkaturatzea. Azken batean, sektoreak, zuek eta administrazioak egin dugu lan bat, hasierako lan bat, eta orain tokatzen zaigu benetan hori ateratzea eta ezagutzera ematea. Con una manzana autóctona, una producción local y propia, con un sector unido en torno a un bien común. Y decía, ha llegado el momento de salir al mercado, de poner nuestro producto en el mercado, de promocionar Euskal Sagardoa, y a partir de hoy ese es el principal trabajo que tenemos que hacer. Bertako sagarrak, bertako produktua, sektore batua, elkarlanean egindakoa eta auzolanean egindakoa. Beraz, animatzen zaituztet, eta administrazioa tokatzen zaigu baita ere, merkaturatze lan hori era egokian egiten hastea, zaurten hasiera besterikan. Eta Euskal Sagardoaren balioak eta Euskal Sagardoa bera, nolabait mundu mailan jartzea behar zuen tokian, mende askotan hasi ginen lan egiten, orain dela mende asko, eta jarraitu behar dugu lan horretan, behar duen lekuan Euskal Sagardoa jartzen. Beraz, guztioi zorionak, eta animo, oraindik ere lan asko duguta aurretikan. Eskerrik asko. Ezberdinena ere, eta, instituzioen txandari...